ez dukan geokola hainun erositeko gauzak eta ez geukiten gituan gauzak, eta pelota zanketan da biltzen nintzen basuan da asko guztetu esaten gaztaino ostruokin sombreru egitea, o etxi egitea, etinken dituan makiltsuak lurrien sartuta denak bardina galdala, bueltan ati egintzen dutzen arri batekin zarrota, eta gero gainetik gaztaino ostruokin nintzen dutzen telatua. Bi errola luzio, hiru erotxi luzioa, eta haren gainetik eta basan eta betxia eta postailua. Han barruan zartzen dituan, topetin dituen arrixa, batzuk gorrexak izatezian, ladrilu zatezak igual, eta topetin dituen gauzak han barruan sartuta, izena egiten duzten behikotza, eta bai gahan egiten dituen, ikola zola itxenen. Txakurro bat daukan, beltxe izen daukena, beti nerekin intoztuzan, beltxiko. Eta zahartu zanean, claro, eze gura, jate, mendik eta hola, bizkarrien arruta eruten geben, kilometro bi bai, tezin eduen da jaetan dutzen, eta ni akorda guen bai eskutatxe izaten, nik ez dakit noa jatezana, baina eskutatxe izan dakit jo, ena gehiago zuzenetan. Eta ardixa batzeko eta asko lagun ikien duztan, txakurrak. Eta ez du esan, izken eben. Zahartu zan nien, ezen nien ebait egitu zanen, nik jubilau. Eta gauzan. Gero, klaro, egon baten, biso pasu zen, egin zen. Pena handixa hartu nire, nivel txiko enkia. Eta ardexekin asko biltzen nintzen, oso pastore ondan nintzen. Jaten nintzen baitea, arrola mendira, udan, gaztai egiteko esniek artea, tio Esteban Sangurrian oso arditean beti ebilena, baina tio Esteban soldo joan zan, eta soldo joan zanean, baten batek hartu biharren da, nero bilen nintzen. Eta jaten nintzen mendixan batu ardexak, argilekura, eta argileko zelaixan, ekin esniak kendu, hartu bizkarrien esnia eta txakurrakin erdi ilunetan torzen nintzen betxi bere etxe. Eta hori ez nire nola den pastuanin, ingo neben asoldau gula, hiru eta aztian erola. Hiru eta azte. Egun ego grafan, eta egun bitik. Leheneko aztien egun ego eta gero egun bitik erola, beste azte bete. Amabaz bat azte, amabaz bat egun, Lanik etxeako ezkeben, ez oskuen egoten zakula, beti bertan ikasten geben bakarrik. Eta gero etxea joten ginean, eukiten geben lan egiteko, udazken nien da, hartuak bat zezien da. Hartaburu eta kamaan egoten ginen, hartaburua. Lehenengo errozekin geben, eta gero txistiak eta kantuak eta puzka baten, eta gaztainak zela egoten zian, gaztainak erretakuen, gaztainak egozitekuan, digarrekin ezpen, ala, etorri epaikia! Eta etxi bertan dut ordo gaztainak jaten. Afaixa gaztainak eta esnian, bestik ezkeren egiten. Gaztainak eta esnian jaten garen. Eta gero hauera. Eskola jaten ginen, ikastera, gero komuniko gainartian, horaz nuak eta horrek danok ikasten garen. Baina gero, aztezen eskolioa gogorroa. Eta irakurten ikasi biak geben, ezazkurtekin irakurten eta idazten. Emuten dozkun papel bat idazteko, eta liburu batetik, letra hundisek eukan liburu batetik, liburuan duzemoko letra berdinak, idatzi behar geben, eskribiu behar geben, esaten geben moduan, itzen txizela igualak. Guk erderaz ikasten geben, dana erderaz ikasi liburuak eta danak erderaz. Euskaraz dotrimia bakarrik. Eta euskaraz ezkeben berbait ditin, erdera bakarrik ditin geben, eskola barruan. Eta gero izkerbio indiarrak izaten geben, liburuan egin moduan igual, basan tomate, zanahoria, manzana, letrak izan txezela, zen bezin igualak. Eta hola fanginen ikasten, gero, egiten ze esan gure guen jandari baikotzak, gauza baikotzak, eta gero fanginen ikasten, idazteko eta hobeto idazteko, zen nundi esan, zetan nundi esan, gauzako hobeto idazteko, hola fanginen ikasten. Eta egoten ginean edade dizentekuak, bi bosturte gina zindintzen, eta gauzen joan nintzen nien 16 urteko mutilak bai batzuk. Eta dano batera, ari zintzen dozten nien, multiplikazioa, divizinua, gauza portioak, eta geografietaro dano batea egin geben. Geografia egusten dozkun, nukan mapa hundi bat, eta mapa horretan, Espainiako mapi ezer zan, dana egusten dozkun, zein zelekutan egoen, ze nazio, ze dana erakusten dozkun, por ejemplo, hemen daue Alicante eta hau da, Valencia eta hau da gero, Barcelona eta dau Katalunia,
Eta hau da Euskal Herria, mendiko nainokua, eta hau da, gero, Kantabria, dana, geografia asko erakusten duzku, nahizuak, oso asko. Eta, zer egiten, sobre todo, gero kontu egitaten, erakusten duzku. Zen, restak eta sumak zaten gotzan. Leheneko iten hasi ginenak horrek izate ziren. Eta gero idatzi, eta letri indiar gero politia. Eta geukan bat, kuaderno bat geukan, aiteiteana, Gregoriona. Handik inbergen kopisa guztiek. Kopisa danak itezian, Gregorion liburutik, zatik egon ondo idatzitea, letra redondiliekin, eta maixuen dako asesan honena. Eta bai behin joan zian Guardia Zibilak eskola horretara, eta erakutsi zen liburu hori. Eta bera etxea joan deuen, aldamendien bizizan behata, txarramendin, eta maixuak bihar neotzan, bialdu beste ume bat, esan ez, etorteko segiran eskolaino. Eta ze horrek, eskatu otzan, eurak eukain liburu baten, firmia botateko. Konprobatiko, haber, benetan, han ikasitiako eskoli esan. Eta, bai, ikasitiako esala. Eta firmia botara inotzan, ja, bueno, ja, jo realu bialduten, diputazioatik, bai, uste bialdutzen, ja. Realua, pluma estilografikia eta ez da gizartu ziren. Garrok zaten da. Ta nuni garri dozu aldaketarik handixena lehen eta hain konparauta, emakumian eta gizonezkoan? Nik gu eskolatan neska-neskatare bit egin zezan, eta katezismoan be, domekatan abadi gartzeskun, da domekatan be, neska-neskatara, da mutile-mutiletara egin zezan. Orduan eskolan be, aparte? Eskolan be aparte, da katezismoan be, aparte ote egin zezan. Orduan, zuen mutikuak inda... Ez, olgetan bez, segule bez. Olgetan bez, honi ebiten izango dut bardinen mutilen neskan nazte, orduen neska-neskatara eta mutile-mutiletara. Bai, ebite egitezan. Ta etxian eta be, anaien bat eukiozko edo? Etxian bai, etxekoak ebite egitezan. Nebarre bat bai ebite egitezan alkarreaz. Etxian bai ebite egitezan. Bai. Bai, bai. Ta orduan, zue kuadrillan, neskak izango zinein danak? Kuadrillan danak? Bai, neskak. Dobeketan urtete gendunien da pasio eta pasio gernikera edo dara lekure. Pasio jate gintzen zenien da, neskak. Neskak kuadrille, neskak. Ta kalian pasioan? Da, pasioen. Ta gizonezkoak tabernatan bai, ezta? Da, gizonezkoak tabernatan be bai, da bai, mutilepe han pasioleku be bai, bai. Eta hori nipe entzunda dakot, zela lehenbe emakumia tabernatan sartzea debekatut eguen. Orduen esan kostumbreu esan egiten. Adraskorik tabernan sartzen. Esan hori zen hori izan egon. Orduan, gizonezkoak tabernan ikustia ondo ikustezan. Oso, gizonezkoak tabernan ikusti oso normala zen. Baina neskak ez. Neskak esan normala izen tabernara joatie. Ja, neska horreik gaizki ikusiko zian, no? Gaizko, bai. Gaizki ikusite, bai. Bai. Zezatezan horreik, neska horreik? Zelan esango, pixkate... Zelan ez deka, zelan ez, neska bandera edo holan... Neska bandera, pixkate urtete ganien euren ezeretik, neska banderie. Bai. Bai. Ordan hori ez, azkenian kalian eta eskolatan aparte bilte zinen? Bai, etxien nebarreba, etxien normala da hori. Normala da, etxien nebarreba kuadrilan ibitie. Beha, kanpoan ez. Kanpoan neska-neskatara eta mutile-mutiletara. Ta gero beste alde batetik, etxian, etxeko norbere baserrixan, emakumeak eta gizonezkoak lan desberdinak eukiko zinuen. Zangurot, gizonezkoak leku baten, emakumezkoak barruan edo etxeko lanetan. Etxeko lanak. Bai. Bai,
Andraskoak etxien. Txien Andraskoak lana eta... Andraskoak etxeko lanak eta kanpoan bebai. Kanpoko lana bebai. Soloan bebai. Eta fabriketan eta zeintzuk egiten lan? Zeintzuk? Emakumezkoak o gizonezkoak? Gizonezkoak. Orduen Andraskorik esan lanerako aten fabriketa eta oso entzun bezan egiten. Gero zan, Andraskoe fabriketara eta bat ezana. Baina gure denporan, gizonezkoa bai, Andraskoak ez. Bai. Eta bukaketako, zuk orduan ze uste duzu, emakumea lehen, zure ustez, gaizki hauen konsiderauta edo zela hauen konsiderauta lehen? Zuen gara izan. Zeren kasuen ezago zuen, txartu konsiderauta. Aber zure ustez zela hauen konsiderauta edo? Ez da epan izan. Zu akostumbrauta ongo zinen? Claro. Hoixe. Eine, atako ixe. Bai, orduan zuretako normala zan. Normala niretzako. Bai. Baina ikusten duzu aldaketak egon diala? Ordueko aldaketa handiz egon diez. Lehen izen edo oin izen aldaketa handiz edo oin. Bai. Bai, ordu zelan konsideretu zan Andraskoe, nizelan esango zupa. Larrondoi bez igor. Ez dut uste. Larrondoi bez. Bai. Esperantzarik gabeko zenbait debekatua dezente, mila galduak eta inbeste gau bakarrekoa terpe, asko laugarren begiradatik betirako dirudite, bazkalosteko kafeak bezain usai goxoa daukate, nik zurekiko dudana ere alakoa litzateke. Nire bizitza laburra baina zein desberdina izan den, zu ezagutu aurretik eta zu musu eman ondoren, zure iparrak nora ezaren lekuko hartu zuen, ta denboraren oneritziak erakusten du ondoen, nire bihotza zure neurrira nola egina dagoen. Zurekin nahi dut maxian barna, karroa zoro eroan, baita erantzi nahi dizkizudan prakak erostera joan, bertan zaudela sentitu nahi dut oera sartzerakoan, lotxaren mugak lertu arazi eta gehiago delakoan, erloju hotxak esnatu eta zu izatea alboan. Momentu batez nire bertsoa kametxetara bidaliz, zure usaiak atzeman ditut zoriona jodut begiz, hankak lurrera ekarri ditut irribarresa latariz, bazkalostera itzuli eta 10.000 aldiz, hankak lurrera ekarri ditut irribarresa latariz, bazkalostera itzuli eta 10.000 aldiz, aspaldi hartu dudalakoan kafea ustu zait berri. Baitango lurraldetan
galtzen den denbora, non ez dagoen arnaz bideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen, erraldoiaren ondora, igonazazu nire mendira, zure gailurretik gora. Egunez zu bizitzera, harimak zenbatzera, lotan nabigatzera, elur gazietan. Zazu nire mendira, aurki dezadan bidea, askatu nadin zure loturaz, behar dezadan airea, ez nadin izan jainko lurtiarra, bai ezinen bidaidea, igonazazu nire mendira, zu ez baitzara nirea. Egunez zu bizitzera, azken mugen ertzera, lanioen agurtzera, elur gazietan. Ba, ber, zu zenbat urtekin hasi zinen lanian da ikaguna? Lani nazi amalaukin. Amalaukin. Amaik urtekin lehenengo? Krieu. Kriau. Krieu zan. Lehenengo kriau. Kriau eta Amaik bai. urtekin krieu. Kriau bat. Computerungo nien. 3 de febrero. Krieu. Eta ze baserrixan, eta ze hilezeran kriau, ze lan, ze... Ze lan laundu. Inxiak ineta, launduta, zea, txokandariak babar eta atazioen etxea ekarri, kartilean da, binala zabalketak txokandari binala eruen da, maik urtekin, utiko Paulo Noerari egin. Amalau arte, eta amalaukin fabrika. 3 urte krieuin, txeatorri, bergo fabrika. Ze fabrika, Arru fabrika. eta ze hilezanan. Han, lana behintzan, eta gero beste baizkoa garbituta, zer egiten. Urnia izkoa egiten. Haik eta 17 urte arte. Han urten, 17 urtegin urten, 17 urtegin urten, eta gero irtzio ikastea. Amazazpi urtekin igeltzea. Eta ikastea ze hilezen, ja, igeltzeroik infanta, eurari ikusi zela egin da binta, eurekin ikasi. Eurekin bata lamain, eta bahar norbeak nan ikasten, haiki, irtzio ikasten. 17 urtekin fan, eta irtzio ikastea. 2 urte, 3 urte, 2 urte arte irtzio ikasten. Eta gero ia, diru idaztea. Ba,
gero Bergara. Bergara. Hoi urtekin, Bergara. Altoso nozea, Alto Sornos. lauketa, pintxori irik jarremindu okartu fatxan, eta aldarriuekin, eta orduko behatzi peseta paiten urten. Behatzi peseta? Orduen. Ordua? Orduko behatzi peseta orduen. Eta horretik, Jeltzua ikasten orduko pesetia. Orduko pesetia. Eta aruen lanin egoela, 8 ordu lanain eta lau peseta jorrela. Lau peseta jorrela, really. Jeltzua ikasten pesetia. Eta Jeltzua ikasten lagundu egiten pesetia. Eta gero, akabone benien urten neben, da orduko behatzi peseta. Orduko asko zen, orduko behatzi peseta. Asko. 10 ordu lan egin eben, eta orduko behatzi peseta. 10 ordu, egunean. Eta, adibidez, lan pilek zen diferentiak, eta, gero, zure ustez, baldintzak egokixak zian laneako. Guet esatia, higieniak eta zukain erramintiak eta... Bai, orduen onko bonizan. Ez. Orduen ez zebez, onko moen, orduen ez zaren zikikien, orduen ez zela bai egizan. Bueno, orduen ez zegoen gartxasunik onko moen ez zebez. Oin obleikin ez zebe, txaoli egitea eta komunoet egitea orduen ez zebez ogen. Ja. Ez zebez ogen, unbekia familia da kitio. Hori iztean obran, noizat ezagutzen, oin jala, 35 urte, orduen hori egiten azizik komunak eta gauzak. Gero, soldau. Soldau. Soldauzkat etorrik eguen, atzea Jeltzero. Soldauzkia urte bat ikadana, Ez bi. Abi. 3 hilabeteko permisua egun orduen, obligazioa eguteko, soldauzkan. Eta guri ken duinozkoen, 3 hilabeteko permisua. Bagitzu zehatik eduzkoen, hospital militari Bilbon, azulungo egintzen. Geritzelako, 3 peseta jornal egunien, eta soldauzkinen jazten. Ja. Egun duzkoen, zapatuen libre aztelen arte, gegu nahi. Aztelenetik zapatura arte, lan daiteken, 3 hilabeteko jornal egin eta egun duzkoen, bazkaiten ardaua. Eta amaiketan mojak bokailua, ardauakin. Eta bazkaiten ardaua eta faiten ardaua, bi ginen, zulugu ginen. Zolauka, zeatik, lingeben zela da, rekruta enpoli Burgosen, da Burgostik herri ginen horra, bihaldu gituen, eta lehele gonutik, lani, zulugu ginen. Zolauzki akao arte. 3 hilabeteko permisoak enduta. Oztuzkoen da. 3 buduzko jornala eta bazkaiten zantzu goizira meketan ben, papetik papelea ardauakin, bokailua. Filetia, bokailua da. Lan nahi mier. Lan nahi mier. Behatzitxatik, ordu batak arte. Eta 3 zazpirak arte. Iten edela da. Zoitia militarri Bilbon. Eta han jefiak eta ugazabak eta txikitxua zinean han 11 urteekin taula eta zuk ustozu gogorriken otzula edo han zuri jefiak bestela eukidosunak bizitun da. Txok Andria, oso ona. Oso ona. Oso emakume ona. Oso ona. Bere semie moen, beak 12 meukien. Wow. Eta bere semie moen atzena honiak. Akistan nahi sekula segirinen. Ondo tratauta. Oso ondo tratauta. Zinale. Eta negu baten, lehenengo neguen torren izan, gau eskola neguen Santa Maina. Eta bigarren negu izango zen, beste hilabete ino, gau eskola, zera, baizteta. Da, kitio, gu eskola egiten eskolaik. Eskolaik ez, Hoxe, gau eskola egin aurretik, 11 urte arte urzular. Eta gero eskoliotik itxo, eta bi urteteko gau eskoletan, 3 urtetan nuen torko nintzen, 3 urtetan nuen. Baten bizen Santa Maina eta baten zera. Ona, atxez. Gero atzamala urtekin nizien jabak itxo. Ja. Da gero, zolozkatik etorriak duen beba, atzea paletiek lanea, lani hiltzero lanien, hilinen,
bestajura hartu, metro karrauko honamestien hartu, eta gero eskondu nintzen nien, bazigitzen gehe kontura inpresi ipini geben, eta gehe kontura zigintzen lan nien, gehe kontura zi. Poliki hortan... Eskondu nintzen nien, gehe kontura zi lan nien. Eskola. Eskola, Bai, jo eskonduta hau itxian, umiekin, eta ni Tomas Bailuana planurik ez dira. Hanin eben, ilukatan lan nahi eta torri itxea, eta planuak horreia hartu, eta planurik ez dira, gehakutzen ustean planu zela dominetzi. Tomas Bailu, bapen ustako rau. Denpo hanin ebali, eta estin bau, bapesko brau. Eta behak egin eben, horra mordua. Ondorien, behak egin, eta Tomas Bailu planu, eta planu zer zaren egizek. Horretxetan presenta gaigu, zara? Horretxetan presenta. Eta emuten ozen diruakin ordean esan hori peseta bat, eta 9 peseta, eta horrekin nahikoa zaukain, uste etxean, ezke... 9 peseta horretik egin bai? Ze, gauza asko ezeken 9 pesetakin ordean. Ez, baina, ordu egin debenik, 9 pesetakin, soldau fate orduko, 500 pesetako kartilia dukan kagarrosien. Aurrekin papez kartile zartu nahi gizien, aurrean duta 500 peseta. Eta eki fan izan soldau, 500 pesetak kartilia duta. Eta enen gaztau aldi bapebe. Etxeak tutan izan nien, muntan ostain etxean, beti treauen diro, irazten zaren treauen jengen aurretik ja. Ordu entxe, papilima zeinen gehetzako gordeten, eta 500 pesetan okan aurrean duta. Rolazkatiak aurretik torren izan nien, 500 pesetan zen. Kartilian, hasi dukan. Ego hasi gontzan, esan dutzun, metro karrauko, gehe konture irabazten, eta gero, diru aurrean eta zein epitimet. Eta ero, lanaz aparte, hortan etxian beste zerik batzu behukiko zein, ez? Zuek... Baserrixen. Baserrixen, klaro, baserrixen. Hor ingerkundu, gomeak eta baserrixen, lauketan, ilunkaatan da, goizetan da, zapatutan, jendean lana intek eben, zapatu lana, goiza. Zapatu lana. Beti lana, baina eskonduta jo epilean, zapatutan, goizi beti lana. Zapatu arrazalde eta domeak hau izan, eta baserrixen lauketan gaitu gimat. Eta amain trea hori bier, ez kontinuik eta, kaleako tanon hartien, 20 duro, otomana duro, aztien guten gontzan, artea egiteko, txeako egon dixen jana, basarri zara jatzen baina, olixuak eta, azukarrak eta, zapatu torteko, porten jengontzan, zapatu daletan, porten jengontzan, amain, tolaxe, Ja. Zematan nahi arra zinen? 10. Eta 11 urtekin beste batzu fanzia maitxak kriau, zela egin zen inoizla reparti, zu kriau, beste batzuk ikatizko. Danak, nea nahiak, egon ziren, danak neu. Danak? Bost ginen da, bostak. Anaiz zaharren egon zen, kortabarrin. Urrengo egon zen, aminion. Eta urrengo egon zen, eskoitzan maizketan. Juanito, azken nire eta azken nengo urruzula lapurma, Javier gutxi ginen, urruzula gutxi, krea gutxi, jo. Urrengo je kreutzaia, ez da zara gaitea lanea. Hola, izan ordu bizimorua. Eskonduko ginean hartuko, dubit bada horreatu dugan. Bada horreatu da. Txie fini ebentzen. Eta arte diro zorra bixekun. Eskonduta diro zorra bixekun, baitu zein eben. Josi garkuni fabrik ere, egon bai. Tamar mila duro epini jar sobrantakuak. Jo, Haintxe epini. Eta gero, han kobra dana nik ineben. Han kobra dana nahi egun ustak dio. Kapien zein gaixen dana, kobra nahi egin nikuen. Zozio nintzen da. Eta gero, hau txio dozi eben, hau txio, hau pauen, zenortien, hau txio dozi eben, da pauen, ingen da pauen. Eta gero, egon zigen, etxosti eta arrena hori, goizia. Torduen, hoi, miliu pau izan. Eta giukan, aurreatuta 100.000 peseta. Ezken, horretzen da, lan haiten gehen baina, persia eta ateko, azti, mozton pestak horretzen gehen bakarrik, Persia eta ateko, gino itxiten gehenan, persia zein baina, diru fini bizan, makinak oso bizien, besti oso izan da, horrela pau bizien da. Mozton pestak horretzen gehen bakarrik. Etxien, ama, eta guztu nire izan den.
Etxie baitingen hilien arreta moztopezeta. Hilie moztopez etxie pau. Azti moztopez irabazen. Ja. Tein duzu? Bai. Osa, etxeako gutxi zinitxi. Soltero eta aurrean eta leukanak, ikuanakin befinik bezantu fabrikan ipinik eben, da gutuzkun dibidindua, gutuzkun, eta gero, betxo hosti hozi honien, zaldin eben. Hango, azinio zaldin ikuen. Teo zinen etxo hostia. Poliki orda. Hortxe geak ez dauzan, hortxe geak jo hasi ginen, bakitio, horti horrea, ez da, estoixek, horreita estoixek horren bezantagaz. Hoixea, gutxera bera. Hoixea, gure bizimodu izen duna. Etako berrota, hiru eta osto urtetan lana, hiru eta osto egin guilauta, baina bintxe. Ze pentsa izatzu den irure eta saspira igotia. Zageratzea ondo gaizki gazen. Ez dakit. Ezin baue hauntau. Hori duta. Ezin badaue, geuta zahar geixeu gauz. Ondo zahar geixeu. Geuta diru geixeu, regundia hor. Eta kontuk eta ekonomista da bitzor. Ezin badaue, arzaiko daue. Bapeste mutea leuko data. Bapeste gixeixo bat mutea. Argentina bazauzana. Argentina bazauzan hoi. Argentinan, lugarritzen, baina dana nio lanik zen iten geho. Dana nio lanik ez, azkenin zein zan, jubilazioak gine, jubilazioako jubilitzu zinan be, baina ez ahezkin izin bizi, lana imien hartin nu baina, jubilota geho, izu gainizien eta, hori izte zela duzen. Argentina nazio zen. Temen be, hori torri biarrezpa, zer baina mahoiko haue. Nik izte izaz mahoiko hauen. Zerren pai, geuta zahar gixio gehiz da. Eta geuta urte gixio bizi. Eta geuta nik gixio. Danak kanpoko zoni erier, zainketako. Zeuretik ezitea. Zeuretik ezitea. Zagutzu jente, laun bat, zainketako, ez da, jakuna. Eta niretako bi arreba zainketako, bi handra. Dabitzan. Bata pauta eta bestia euskaizima pauta, baina bata pauta. Eta haripek eizki dabitz. Eurak irabazten dut negizio, Andrei Paitzi zeue. Andrei Paitzi zeue. Dakon diru jaten dabitz, handako, besta izan gohone arreba be. Hau etorri demen. Urtiak, geiketiekin, botikiekin eta hau etorria. Eta guk, Andria Bierba baldin badu zuen mouen, gu bisok, honek ez dago, ez zuen, ez dago, tizeu. Gu bisonakin, irabazten du da, Andrea Gero Mosku. Eta parteak ondiruak purba janbien. Bestela, ezin, hoxe ador. Zuen ine, haite pasingo gehiago eta handik emendik, haitxakunak zango eta haitxakunak. Eta, berietako da, Andrea pauko hau, zea, baina, dakolako, aurtik horreta, nezer ez dakonak, guri barrera galaxia biz, lehen gorta, arrera batek gorta eukan dirua eta handio paekin dabiz. Baina, ari gimok iraztu hori, Andrea ez dago paekin. Jana pau jeue, txeko gaztu pau itue, Andrea ez pau itue. Dabiz, lakon jako diru bat, noiz arte biziko dira, zein godi bestakit. Doi dator etxe hanetan. Bai, arrazia. Etxe hanetan. Aurreak eta nespozu bape, eta espakotzu espetxela gartuko zau, zientzia gartuko zau, eta bara zientzia. Zientzia izanien, paiten como obrero, eta como kontratista, bil paiten gen, zientzia lehenu izan danak guk pauta dago, guk eta oinetiko danak, zuen jakunak eta paukoen, como langilea, eta como enpresizio paukoen, bilekutatik kurrizkoen guri, oinetiko zientzia izanik. Orduen uniko zen hor diru ibota, oinetiko errexak ginen zientzia lehenu gazik geho ez, geho diputazioa da baina prizbion, akartu harako, baina oinetiko zientzia izanien, oinetiko errexak pauta izan. Oinetiko errexak pauta, tarrenuak eta obra dana. Guz hartu ginen kontraktista ikia, behorra ez egartuen, baina, guz hartu ginen ikia. Zuaztan. Bueno. Gure historiak olaxe dira. Oso diferentiak gauko historiak. Oso diferentiak. Guretako 11 urtekin fatia lanea bakaste. 11 urteko brio, el día 2 de febrero, el día 3, ama gartu, Ursulan, eta astua letorikalea, astu itxikalien, eta bista astu behaktu zango jenik, egun itxi, eta lehen garratzaldin dugu, eta bazkaldu, eta ama Ursula. Eta ni, txokandrekin, Mariekin, beno, haukarri biztak, aurrek aldi zelai bat dukat, da alda izan, minala, baldi beten ustan, dola ikarrien nahi ara. Ni minala eruen da zabaldu. Lehen garratzaldien, lehen 3 de febrero.
hori hartu segula. Telunkan etorri zanen nueza da, artizizek karrete hoikenen nueza da, etorri zanen karrete dotatik, esan oztan, honek igizioki, hau bat oso mantzu edo, baina hau estiu, honek hori harka egizio guelda. Pinto eta peluka esuk, izan da. Eta jakotzi, kama abanda, bastua eta beharrak hartzen da, karri biztek, beharrak karri biztek, eta pentsu hausi egun biztiek, pentsu egun biztek hausi palaka atxogan hori geixo, hau bakaitzu egut hori geixo abizti baino. Lehenengo, gabi, nueza da, horrek, Bueno. Bazkerrik asko itxaguna. Zike. Hola, komisinburu gozota da zu. Baserrixan, jaixo eta baserrixan hasi 13 urte arte. 4 urtekin eskola bati ureneen, aiztan nauzi xeuekin ja. Eskolaan, zarramendik ostien dauen eskolara eta da, Bendixa. Faten ginen. Goizian faten ginen, babia, patatak, guardirako biesan da, bazkeixa aldien hartu da, eta menien dira bai. Eta arratzaldien etorten ginen etxea. 13 urtekin kriada, fanintzan. Bergara. Eta 18 urte artean kriada gero nintzen. Eta zenbat ordu ikezen lana, o zelaik eze behin? Goizien 8etan jegitiko ordu ukiten geben, eta gabian amarrak arte bentzat, segiru. Aztien ez gemen jairik egiten. Jai erratzaldien, 4 bat ordu. Aizatzen gure jaixa. Eta geho gabonetan, beste 4 eguneo. Eta inozu beste lanek kriada eta bezer inozu bexo? Berriz bera, bazerri eskondu mintzan. 20 urtekin. Eta nire bizimogo bazerrian. Lauzen nera laba zitut. Hoi laurak eskonduta dauz. Eta noizian binetor konxat. Alaba izarrenak inbizinez. Osando. Eta eukizeren... Eusanakin? Eta eukizeren laneako prestakuntzarik ala ikasi zen, ez ezta? Gu ez gerenean laneako zetu ginen gu. Lana bakarrik, Bai. Soldo txikinak. Hoi da, eta ze jasote zen horren ordez, diru ala zer? Soñoko bat. Ez da txikatu,